Aupa kaixo, bideo honetan limitei buruz arituko gara. Hasiko gara limite honekin, bale? Limitea isa infinitura doanean, eta gure funtzioa izango da isa berlau zati zazpi isa berriru. Limiteetan normalean garrantzitsuena da ikusta zeintzu diren agertzen diren indeterminazioak, eta indeterminazio horiek zelan ebazten diren. Kasu honetan, limite hau, limiteak jakiteko zelan ebazten diren limiteak azkenan egin behar duguna da, isa infinitura doanez, isa infinito hori ordezkatu isa agertzen diren leku ezberdinetan. Hori egiten baldin badugu, lortuko dugun, hau ebazten baldin badugu, ikusiko duzuenez, lortuko dugu infinito zati infinito. Goratuko ditugu gauzatxo batzuk infinitoi buruz, Infinitoi buruz, esan behar dugu lehenik eta behin, infinito bat beste infinito batekin batzerakoan lortzen duguna infinitoa dela. Infinitoa bediera infinitu, baitari izango dela infinito. Infinito hori kentzen baldin badiogu zenbaki bat, berdin zaigu zeinen handia den finitua baldin bada, infinito izango da. Eta infinitoa biderkatzen dugun zenbaki batekin infinito izango da. Baina zenbaki hori positibo baldin bada izango da plus infinito, baina aldiz biderkatzen baldin badugu zenbaki negatibo batekin lortuko dugu minus infinito. Beraz, infinito bider minus iru izango zen minus infinito. Kasu honetan ordezkatzerakoan gertatu dena izan da goian, infinito berlau dela infinito bider infinito bider infinito bider infinito, beraz infinito, eta azpian daukagu zazpi bider isa berriru. Azkenean zer da, zenbaki positibo bat bider infinito hiru aldiz biderkatuta, infinito bider infinito, infinito, bider infinito, berriz ere infinito. Eta horri biderkatzen baldin badiogu zenbaki bat kasu honetan positiboa dena, lortuko duguna da infinito. Beraz, hemen daukagun indeterminazioa da infinito zati infinito. Zer esan nahi du indeterminazio bat? Zuzenean ebatzi ezin daiteken limite bat. Zeni bat din badaukat infinito zati infinito, hemen iatziko dugu indeterminazioa, jakin behar du zein den jarraitu behar dudan prozedura hau ebazteko. Infinitoen kasuan, jakin behar duzue, egoten direla infinito batzuk besteak baino handiagoak. Eta zelan jakin dezakegu hori. Lehenik eta bain modurek errezena. Horrelakoak egin daitezke, bai modu zuzenean, bai modu zehatzago edo luzeago batean. Depende zein mailaten zauden, zuirrenik limitekin asterakoan, bide luzea egin behar izango duzu ikusteko gauzak nondi datozen. Baina behin ja trebetasuna eta batxillergoko maila ezberdinetan zaudetenean, zuzenean kalkulatu dezakezue. Lehenengo bideo hauetan nire dudana izango da zuzenean kalkulatu eta baita bide luzea edo bide zehatzagoa adirazi. Eta horrela bi moduak ikusi aldituzue. Kasunetan gaude, ezta? Limite modurik errezena zin izango zen, intuitiboa da. Zer joango da azkarrago infinitora? Isa berlau edo isa berriru. Pentsatu behar duzue. Isa berriru da infinitu, bider infinitu, bider infinitu. Baina hori berriz ere biderkatzen baldin baut bider infinito, hori zenbaki handiago bat izan behar da. Badakit, infinitoekin ari garenean pizkat komplikatua dela, ulertzea zer esan nahi duen infinito bat bestea baino handiago izatea eta horrelako kontuak. Baina, zuek pentsatu infinitua dela zenbaki erraldoi bat, baditu arau batzuk, infinitoak, horrelakoak, hauek dira intuitiboenak, gero badaude beste batzuk, ikusiko ditugunak, eta izan daiteke infinitu bat bestea baino azkarragoa joatea, infinitora joatea, badaki redundantzia bat bezalako dela, baina infinitu bat beste bat baino handiago izan daiteke. Eta horrelako berreketen kasuan oso erraza da. Berreketa handien daukan isak izango da handiena, eta hori joango da azkarrago infinitura. Beraz, ni hau ebatzi behar baldin badut, hemen, ni hau ebatzi behar baldin badut limite hau, esango nuke isa berlau denez zazpi isa berriru baina handiagoa limite honen kalkulua, ni badakit hau joango dela azkarrago infinitura eta berez honen emaitza izango litzatekela infinito. Goikoa handiagoa baldin badakigu hau infinitora doala. Aldiz, demagun, hau izan beharrean, izango genukela zazpi isa berriru, zati isa berlau, Orduan, idatziko dut limite hori. Beraz, ebazten baldin badugu beste limite hau, kenduko dugu hau, eta hau da orain, ebatziko dugun limitea, fijatzen baldin bazarete, kasu oso antzerakoa da, baina aldrebez jarri ditugu alderantziz, ezta? Orain, isa berlau, denla isa berriru baina handiagoa, behan dago. Beraz, lortuko genukela, izango zen, kasunetan gaude, Beraz, ordezkatzen dugunean, lortzen dugu infinito, zati infinito, indeterminazioa. Eta hurrengo galdera da,
zein da handiagoa, bekoa, beraz lortuko genuke zerbait zati infinito. Hau delako bestea baina handiagoa. Eta infinitoa goian dagoenean ikusi dugunez emaitza infinitoa da. Jarriko dugu laranjas, eta horrela, laranjaren barruan dagoen edo zer badakigu emaitza bat dela, bale? Aldiz, infinitoa behan dagoenean, jakin bar dugu gauzatxo bat, eta hau da jakin bar duguna. Edo zein zenbaki, zati plus edo menos infinito, horren emaitza beti da 0. Beraz, infinitorik handiena behan dagoenean, lortzen duguna da 0 dela emaitza. Hau zuzenean egiten da. Ni indeterminazioa daukadanean, esaten dudanez infinito handiena behan dagoela, direktamente badakite emaitza. Ni limite hau ikusterakoan esaten dut, bale, infinito esate infinito. Zein da infinito handiena? Behan. Zergaitik daukalako berretzaile handiago bat, berlau eta berriru. Ikusten duzuen zazpi hau, honek ez dauka inolako eraginik. Zergaitik, infinitoekin ari garenean, zenbaki batekin biderkatzeak apenas ez duelako ardurarik. Kasu batean izan ezik, zazpi hau positiboa delako, negatiboa baldin bada hor kontu zeibili bargara. Beraz, infinitoekin biderkatzen diren zenbakiak bakarrik kontuan izan bar ditugu positiboak edo negatiboak diren. Hau ulertzeko nahiko erraza da. Ni baldin badaukat tarta bat eta bi pertsonen artean zatitu behar baldin badut, bakoitzak izango du erdia. 3 pertsonen artean zatitzen baldin badut, izango dut erena. Geroz eta zati txikiagoa. 10 pertsonen artean 10-rena, 1000 pertsonen artean 1000-rena, eta jarraitzen baldin badut pertsona eta pertsona gehiago sartzen, helduko da momentu bat, zeinen nire tartaren zatia apenas ez dudan ikusiko, eta infinito pertsona ekartzen ditudanean, direktamente ez dut tarta zatirik izango, eta hori izan nahi du. Ni tarta bat infinito pertsonen artean banatzen baldin badut, ez dut tarta zatirik izango. Gogoratu zenbaki bat zati infinito edo menos infinito, izango da 0. Beraz, ikusi dugunez, kasu honetan, esan dugu modu zuzenean gero joango zarete trebetasuna hartzen, baina modu zuzena da ikustea zein den infinitorik handiena. Baina hori nonbaitetik dator. Eta zergaitia hemen daukagu. Demagun, hau da modu zehatza, baina aurreko kasuan. Isa berlau, isa berriro. Figa zaitezte. Azkenean, hemen egin dudana da limite honi biderkatu diot zerbait. Gogoratu, ni baldin badaukat funtzio bat, eta funtzio hori biderkatzen baldin badut, bider bat, lortzen dudana da funtzio bera. Karo, fijatzen baldin bazarete, hemen jarri duena da, bat zati isa berlau, zati bat zati isa berlau. Hori da goikoa eta bekoa berdina denez, horrek esan nahi du bat dela. Beraz, egin dudana da, limite berdina biderkatu komeni zaidan gauza batekin. Eta zein den komeni zaidan gauza hori. Begiratzen ditut, goian eta behan agertzen direnak, eta hartuko dut handiena. Kasu honetan handiena izango zen isa berlau. Eta isa berlau, dakidanez den handiena, zeiatuko naiz goikoa eta bekoa isa berlaurekin zatitzen. Eta horregatik biderkatzen dut honengatik. Azkenean, honek adierazten duena, da goiko zatia eta beko zatia harri naizela zatitzen bider isa berlau. Zergaitik isa berlau? Delako handiena. Berdin zait goian eta behan dagoen. Beti hartuko dut handiena. Egiten baldin badut, aurrekoaren kasuan jarri dugana, hemen goaz berdin izango zen, baina baitere egingo nuke bider, zatituko nuke isa berlaurekin, zergaitik? Kasunetan baita ere handiena delako. Hemen gaude, ikusten duguna da, behin biderkatzerakoan ari naizena da zatiketa bat egiten. Isa berlau, zati isa berlau, badakigu zuzenean bat dela. Gero, kasu hau, zazpi isa berriru, zati isa berlau. Goratzen baldin baduzue, zatitzen direnean berretzaile ezberdina daukaten isak, hau izan behar dugu kontuan. Espazio pizkatxo bat, isa ber m, zati isa ber n, lortzen dugu da isa m azkenean. Pentsatu behar dugu zer esan nahi du honek. Parkatu, hau, hemen erratu naiz, hemen erratu naiz. Hemen jarri nahi nuena zen, hemen goikoa, ari naiz pizkat liatzen, hau ikusi behar nuen. Isa, ez naiz liatu, ari naizena kalkulatzen da, zatitxo hori da naiz kalkulatzen, zazpi isa berriru, zati isa berlau. Beraz, zazpi isa berriru, zati isa berlau, azkenean egiten duena da, ahaztea zazpi hori, zazpi kanpora atratzen dut, isa berriru, zati isa berlau, azkenean izango da, isa ber goikoa ken bekoa, iru ken lau.
hori zenbat da, zazpi isa ber minus bat, iruken lau minus bat delako. Eta horatu zerbait izatea berretzen zenbaki negatibo batekin da, bera eraman dezakezula. Hau da, zazpi isa ber bat dela zazpi zati isa. Vale? Orduan, isa berlau, zati isa berlau da bat, eta zazpi isa berriru, zati isa berlau, izango litzateke zazpi zati isa. Vale? Eta behin ja daukagunean horrela jarrita, hau da ja, zatitu dugunean berretzaile handineko faktore horrekin, zati isa berlau, orain ja daukagu nahi dugun bezala. Zergaitik, orain ordezkatzerakoan isa infinitura doanean, hau, ikusten duzuenez, infinito sartzerakoan, hau izango da, zazpi, zati, infinito. Eta goian bat, ezta? Eta esan berri dugunez, zenbaki bat zati infinito, edo minus infinito, kasu honetan, plus infinito, 0 ematen digu. Beraz lortuko dugu, bat zati 0. Eta orain, jakin bar duzuen beste gauza bat, da, zenbaki bat 0rekin zatitzen dugunean, izan daitekela plus edo minus infinito. Depende positiboa edo negatiboa daukagun. Kasu honetan, bat positiboa denez daukagu, bat zati 0 berdin plus infinito. Beraz, fijatzen baldin bazarete, bata bestearen kontrakoa da. Zenbaki bat zati infinito izango da 0, eta zenbaki bat zati 0 izango da infinito. Gogoratu hau tarten kasuarekin, eta bestea zenbakiak aldatuz, lortuko duzue. Beraz, egin duguna da, bide luzeago batekin, baina zehatzago batekin, aldaketa hau eginez, azaltzea zergaitik gure limitea infinito ematen duen. Modu zuzena zein den, begiratzea zein den handiena, eta jakinda zein den handiena, direktamente, goikoa baldin bada infinito izango da, eta aldiz behekoa baldin bada handiena, beste kasuan ikusi dugun bezala, lortzen dugun emaitza 0 izango da.